Uruguai bastante herrialde txikitsua da, paisito esaten xau hemen, herrialde txo edo. Ja, txamarria on ja da hilabete bat edo kendu geben, sudaderia ja kentzen, eta ja frakamotetan, ja udara begira. Zinema graduko 3 ikasgai nabil iten hemen, eta gero beste bat komunikazio gradukua, lan potoluena zan dokumentada trabaikia, eta hortan ibili gara segileko hontan, eta bueno, penaz hau jareten dute latzian, baina gogua behita oinatiko egunerokua berreskuraketara. Kaixo, Anje, zer moduz? Kaixo, neko, dana ondo hemendik. Zela iratzarri da Montevideo gaur? Ondo, gaur ondo. Zerua espejauta eta ia egualdi ona zita, así que gustora. Hori da, horre egualdi onak azten, gu justo neguan sartzen da horre udau zainen jala izter, ezta? Bai, ja txamarria on ja da hilabete bat edo kendu geben, sudaderia ja kentzen, eta ja frakamotetan, ja udara begira. 4 hilabete ja hor, zela egokitu zara? Ba, ondo egisa esan. Hasieri apur bat zaila inxaten, eneuen inoiz onda hola etxe baten bakarrik biziken, edo pixukidiekin edo, baina ondo ja moldatuta eta ritmo hartuta. Zer da geixen kostauzatzuna? Ba, adibidez, esango neke etxera iaikia eta hori, danan ikin behar izatia, etxian lagunketan eben aldeben danian, baina desberdin hemen, osea, zure etxian dana inbiozu eta ez bozu erosi esnia, urrengo gunean ez dagotzu armozaiteko esebe, eta hor adi egon biza urrengo guneko jana eta erosteko, eta denbori hartu biozu preparaiken eta desberdina, baina gustora, moldatuta, ja. Zan dugu, Montevideo zazuela Uruguayen, pentsauta zeukan horra fatia, edo hola toka usatzulako? Hasieran, bai neukan buruan fatia, hola, leku idiliko batera edo, esaterako Mexiko neukan buruan, baina gero ikusi nahen Uruguaieko aukeria, eta ona etorri nintzen, batez be hemengo ikasketatik, bastante Universidade Polikia da hemen dauena, aukeratu otena, eta horretik etorri nintzen batez be ona, baita Sanostaiako Uruguai segurua zala, eta batez be horretik, lasaitasunatik eta... Seguru esatiaz aparte, zelakoa da? Ze nabarmenduko zeke Uruguaitik? Uruguai bastante herrialde txikitsua da, paisito esaten xau hemen, herrialde txo edo, eta hori nabarmenduko neke txikina dala, eta jendia euren artean asko zeuketan diala, eta oso eskuzabala da hemen jendia. Beste herrialde batzuk biziteikeko aukeria eukidot, eta bastante desberdina da egoeria, baina hori nabarmenduko neke hemen jendia oso jatorra dala, eskuzabala, eta hori batez be biziteko gogua nabarmenduko neke jende uruguaioetatik. Eta hiriburua bera, zela deskribatuko zeke? Oñatikin konparautani, oñatikin natorrela, erraldoia pentsauxaten hasiera baten, eta gero hemen klaseko jendiakin alderatuta, esaten oztain jota hiri txikina zala, eta Buenos Aires ezaguketan den momentuan esango negela, ¿a dónde he venido? Esaten oztain, ¿a dónde has venido, Anxe? Eta hoxe, nabarmenduko neke hiri txikina dela, eta horrek alde positiboak dakola, eta hori ezagotena, jendia euren artean ezaguketan diala, eta beti lagunketako prest dauzela. Unibertsitatean zabez, zinema gaixotan apurat zentrauta? Zinema graduko 3 ikasgai nabil iten hemen, eta gero beste bat komunikazio gradukua. Komunikazio gradukua da storytelling de entretenimiento, eta gero zinema graduko ikasgaiak dira bat dokumentalan inguruan, izan da ikasgai potentiena edo, eta gero beste bi montajian inguruan, montaje klasiko eta alternatibo. Montajian ikasgaiak inguruan ikustia montajiak dakon bi aldiak, eta hemen ikasturte ezberdinetan kursaien dira, baina nik neukanez aukeria guranen aukeraketako, hori, bisak aukeratu otaldi berian iteko, eta hola konpareiteko eta bisan jarraipen guai bat eukiteko. Asmatu duzula esango zeke? Egisa esan bai, gelditu nahiz peniaz 4. ikasgai bat zinema gradukua iteko. Hemen neukan aukeria iteko postprodukzioko ikasgai bat, gehixen bat kolorian eta irudixan kolorian dau
oinarrituta ikasgai hori, eta hasiera baten ukan asmua hori kursaiteko, baina aprueba bihurtuta edo nire jatorrizko unibertsitateko lagunekin aukeratu nuen storytellingeko ikasgaia, baina bestela orokorrian oso gustora eta uste dut aserto dela gintzat. Dokumentaloa grabaiten be basabitzei. Bai, hola. Hori, zauden moguan dokumentalan asignaturian lan potoluena zan dokumentala trabaikia, eta hortan ibili gara segileko hontan, eta dokumentala apruat izan da bastante berezixa, bastante historia txikina jarraitu du gertutik, eta izan da 80 urteko aitxatxo baten historia, tipu hain jala 10 bat urte azizala Kriston Benazuak jota pelikulak iken, eskuan eukan mobilakin, inungo rekurso haundi barik eta bere lagunekin. Bere aitxatxo kuadrigiaz, azizan iken pelikulak, ezagutza barik ez ezebe, eta hoxe batez be, jarraitu du historia hori dokumentalian, baita be, dokumentala grau da Uruguai barnealdeko herri txiki baten, 5.000 biztanleko herri baten, eta horrek baita lagundu ozte Uruguai barnealdia ezauketara eta bere jentia, eta oso aberazgarri izan da niretako dokumentala grau izatia, ze hoxe herrialdia hobeto ezauketako aukerian mundoz, eta baita dokumentalan mundura gerturaketako aukeria. Eta horrez gain, bestelako bidaiak egin dituzu, ezta? Bai, egisa esan bai. Hasieran lehenengo eskapadia ingeben Buenos Airesera, geraketan dela Montevideotik ordu betera hegazkinean, eta bertara fanginan, oso ondo Buenos Airesen, gero hurrengo bidaia ingeben Iguazura, Brasil eta Argentina artean, eta pila gustau izaten, diabalda urjauzi erraldoi batzuk, eta super politak, oso gomendagarria, eta gero pasauinan Iguazuko bero tropikaletik, Patagoniako gotzera, eta bertan ibili ginen Argentina aldian, Ushuaiara bajau ginen baita, munduko puntara, eta gero injun azkenengo bidaia izan da Txile eta Boliviara, bertako basamortuak ezagutu du, Txileko Atacama basamortua, eta akaboteko bidaia Uyuniko salarrian egon ginen, Bolivian. Eta geraketa esatzun apurrian, beste zerbait planifikatuta bai edo? Bai, egon alixe akaboteko hasieratik gukan pentsauta Brasilera gerturaketia, egongo gara Isla Grande Irlan, dala irla hundi bat pilia playa politekin, eta baita egongo gara Rion. Eta bertan egongo gara egun batzuk, eta hori, asmoa zen hasieratik eguzkiperian pasaikia azkenengo gunak, eta hori, playan eta kaipirina batekin eskuan. Eta gero etxera noiz? Bueno, esto zehaztuko datia, baina gutxi falta esate gisa esan kanpuan. Así que azkenengo gunak topera aprobetxaikera, eta bueno, penaz hau jarreten dutela atian, baina gogua behita oinatiko egunerokua berreskuraketara. Oso ondo haine, eskerrik asko, guri atiak zabalketiatik. Ezer, zueri. Aprobetxa azkenengo gunak, gero arte! Venga, agur!